Naiz irratian, bigarren kafea. Egun honeta ongi etorri bigarren kafera hartu, paleta, pintzela, margoak edo beste edo zer gauza, ze orain marrastera goaz, gaur apirilaren 15, artearen mundu eguna da 2019an UNESCOren aldarrikapena onartu zuten urte bereko azaroan. Egun hau, gaurko egunez, Leonardo da Vinci jaiozelako aukeratu zuten. Pizkundeko italiar margolari, arkitekto, asmatzaile, musikari, ingeniari eta eskultura izan zen da Vinci. Bere margolanengatik egin zen ezagun besteak beste azken afaria eta Gioconda edo Mona Lisa lanengatik. Goiuri, zuri datu hau seguru gustatuko zaizula. Gioconda edo Mona Lisa lapurreta batengatik egin zen ezaguna. 1911an Louvreko hormetatik desagertu zen. Hasiera batean inorretzen konturatu, baina hedabideek emandako oihartzunak mundu guztiko egunkarietako azalak bete zituen. Azkenean, 1913an berreskuratu zuten kuadroa. Salgai zegoela ikusi zutenean. Lapurreleitik antzeu ez loguretu, inon geuzia franku albadeu haratu, hori zigeretu, agaitik inpernuan beako deusartu, ganesteu balioko gaiztakeriak, espabeze bakarrik egigarbiak, ordularriak, handamutuko jakos gaiztakeriak. Gaurko efemeridei hasiera emango diegu bada, gaurko egunez 1912an Titanic ontzi ondoratu zen Ternuako hegoaldean, Southamptongo portutik abiatu zen apirilaren 10ean, New Yorkera bidean, baina apirilaren 15ean gaueko 12 aldera, jakingo duzen bezala, izotz mendi bat jo, eta 2 ordu eta 45 minutu beranduago ondoratu egin zen. 2223 lagun zihoazen, baina ontzian zeuden salbamendu txalupetan 1178 lagunentzako tokia besterik ez zegoen. Inguruan zen Karpatia Transatlantikoak laguntza deia jaso zuen eta egun sentian gerturatu zenean 705 lagun erreskatatzea lortu zuten. Hala ere, gau hartan 1522 lagun hil ziren, horietatik 306 gorpu besterik ez ziren berreskuratu. Emakumeek eta aurrek salbamendu txalupetan sartzeko lehentasuna zuten arren, hildakoen artean hainbat aurre eta emakume aurkitu ziren, guztiak 2. eta 3. klasekoak. Era berean, hainbat gizon atera ziren bizirik, gehienak lehen klasekoak. Now you go on, far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Bai, itxasontziekin jarraituz, 1961ko apirilaren 15ean Kubako Giron hondartzara Estatu Batuetako armada iritsi zen CIA agentziak antolatutako operazio batean. 1500 inguru kubatar emigrante Kubako iraultza deusestatzen saiatu ziren. Amerikako Estatu Batuen porrotak Kuba Sobietar Batasunaren eragin orbitara gerturatu zuen, 100 inbasore hil ziren eta ia 1200 soldadu atzeman zituzten. Presoen truke medikamentuz beteriko itsasontzia bidali behar izan zuten Estatu Batuek Kubara. 1962ko abenduaren 23an iritsi zen Kubara botikaz, elikagaiez eta bezalako merkantziaz betetako itsasontzia, $53 milioi balioa zuena. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto voy para Mayarí. Kubari laguntza eskaini zionetako bat Nikita Khrushchev izan zen, gaurko egunez jaio zena 1894an Kalibnokan Ukrainan. 1953an Josif Stalin hil zenean berak hartu zuen alderdi komunistako idazkari nagusiaren postua, 1958an iritsi zen Sobietar Batasuneko lehen ministro izatera.
Hartutako lehenetariko neurria Stalinen gorpua Moskuko plaza gorrian dagoen mausoletotik kentzea izan zen. Khrushchevek aurreko agintaldian bortizkeriaz eta gehiegikeriaz betea zegoela adierazten zuen, alderdiaren arauak eta sovietar legezkotasuna bortxatzen zituela salatuz. Une honetatik aurrera sovietar batasuna desestalinizazio prozesuan murgildu zen. Aldaketa berri hauek krisi sakonak sorrarazi zituen Komekonen, hau da sovietar batasuneko herrialde aliatuetan. Azkenean, 1964an alderdi komunistako kidek agintetik kendu zuten eta Leonid Brezhnev jarri zutenaren ordez, Stalinen politika gogorrera itzuliz. Khrushchevek bere azken urteak politikatik baztertuta igaro zintuen 1971an hiltzen arte. Such a dreamer to put the world to rights. I stay home forever, but tuned to always makes a fight. Euskal Herrira itzulita 1963an itsasuko agiria aurkeztu zuten Aberri egunean, non Euskal Herria nazio moduan aldarrikatzen zuten. Enbata mugimendu abertzaleak etarekin batera antolatu zuen Aberri egunura. Ximun Aranek eta Julen Madariagak ipar eta hego Euskal Herriaren izenean Gernikako arbolaren kimu bat landatu zuten. Ezagun batzuek Zuaiska hondatu zutela eta horren ordez oroitarri bat ipini zuten gerora, agiri uran mugarria izan zen iparraldeko abertzaletasunean, enbata mugimenduak 74 eta 77 urteetan hauteskundeetara aurkeztu eta 5% eskuratu zuen, honela dio itsasuko oroitarriak. Gure nazionea, gu haurek gobernatu nahi dugula bertze herriei gure Euskal Herria nazionetzat oinar araztea oldartuko girela. Horrela bateginen da Euskal Herria eta gure aberriari bizia eta segida emanen diogu. Gizona jaiki mutil, atzarre maztetan eskatil, borrokarako dei eginaz, irrintzi bat dabil. Euskal Herria diaguzai, presoak eta hilak ere bai, abertzale izan ez gero gaur, gauden denokanai. Aurrak garenean marraztea asko gustatzen zaigu ikaragarri. Aranon gaur Espainiar estatuan aurren eguna da. Aurren munduko eguna azaroaren 20an da, baina nazio batuen erakundeak estatu bakoitzak bere aurren eguna noiz izango den erabakitzen uzten du. Aurra zela hasi zen antzezen Emma Watson ingeles aktorea gaurko egunez jaio zen 1980an. 11 urterekin hasi zen Harry Potter liburu saga ospetsuan oinarritutako filmetan Hermione Grangerren paperarekin. Kasualitate izango da, baina gaurko egunez jaio zen Maisie Williams aktore ingelesa 1977an. Hau Game of Thrones telesaian Arya Stark pertsonaiaren azalean jartzagatik egin zen ezaguna, Stark familiako alaba gazteena. 14 urte zituen telesaiaren lehen kapitulua argitaratu zenean. Entzuleok gaurkoan ez da urrik etorriko saiora, baina artea bai izango dugu izpide. Noak Gernika koadroa Euskal Herrira ekartzeko eskaeren inguruan hitz egingo baitigu. Beste arte arlo batzuez ere hitz egiteko aukera izango dugu. Gartxotun zainek doinuetatik haratago tartea ekarriko dugu, eta guk soinu frogetan murgiltzeko aukera izango dugu. Hain zuzen ere, Mikel Marquez musikari horeretarra etorriko zaigulako, bere lan berria gezurrari zor aletzeko desiratzen gaude. Dena pres balin badago, az gaitezen saioarekin. Arditzagun, pintzela eta paleta eta marraz dezagun eguerdiko 12 arte. Egunon, oleozaleok, ze egun da Inigo? Apirilak 15 ditu gaur, eta asteazkena da. Bai, alexe da. Gora bigarren kafea. Ez egiten, entzuleok zer nahi zuen egin goiurik honekin, baina ongi etorri guztioi bigarren kafera, bai, naiz irratian zarete.
zuekin gidoiaren azken esaldian trampak egiten hasi zeitengo Juri ezei zarandiagu, non? Jolenen kulpa izan da. Ja, klaro. Ari zinaten gaiztakiritan txatean eta etzen nuen burua izan bartzen nuen tokian. Bai, kontua da, Hala nik izango da. neuzkala bi aurikular bat abesteren gainean jantzita, eta antza denez streamingan ikusten da hori. Ze bigarren kafeak streaminga dauka, eta hor, sekretu guztiak ikusten dira. Eta bizitzaren gara jauetan etzara konturatu belarri batetik ari zinela entzuten gu eta beste belarritik ez errez. Ez. Ai, ama. Karagarria. Zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon, bai. Gaur sarrera honen gidoia josi duena bide batez. Eta hemen batzuen eta besten artean bizirauten saiatzen ari dena, izketan ari ziztuen. Hau, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1163 garrana du, goizak 10 eta 17 minutu, apirilak 15, gu 3, Laister 4 izateko asmotan, eta horrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko intentzioarekin. Ongi etorri guztioi Inigo bibidor diote hemendik. Axola gabe izango da Gorka Santesteban. Badakizu ezer, ni banoa etxera. Goizeko 10 eta 18 minutu eta gaurkoa abiatzeko moduan ere. Bagara esan da bezala entzuleok eta gaurko abiatzeko uste dute kantu honekin hasiko garela. Isila kalea bera bada zaldunik gabeko brida hau norena da zeri egin aurre nori eman bizkarra atzera ez begiratu, gaindi ezazulanga. Zigorrari, zigorkaba, zaldi emozionalak gara. Zaldunik ezean. Goizeko 10 eta 19 minutu Petiren zaldi emozionalak hainbeste maite dugun kantu honekin, manipulazio estrategiak diskotik aukeratu dugun kantu honekin abiatuko dugu gaurko saioa eta noski saioa abiatzeko maite duten tarteari ere leku egin barko diogu eta Noa Gaztañaga Oiarbidere gurekin da Noa, egunon? Egunon. Ondo zaude? Bai. Baina hobeto, katarrokin honaiz, baina ja hobeto. Hemen denak zabiltzate, denak ibili gara, denak amatxo maitea da goxe. Ibili zarete, denak. Bai, Eneko oraindik salbatzen ari zara? Bai. Bueno, haindik. Nik katarroakin bizi naiz, nik uste. Bai, jo. Ni baita, tamukikin. Bai, Ze gauza txarra, ez? Bukiak. Bukiak ezkau. Bukiak. Zigorkaba, zaldi emozionalak gara. Eguna amaitzean, gauero trantzean. Esan dagoa maite dute hileko egin behar diegula eta nola hasiko da, igual no hasiko da. Bale. Zein da zuen maite duta, Noa? Nik biek harritut gaur. Dala bat maite duta, eta bezan maite dut ez da. Relazionatuta duela. Aste honetan Leonen egon naiz, udalekutako monitorekin jungea, eta egia esan, kriston pila gustatu zaik, kriston giro hona zeon. Bastante goatuik Logroño batei, zeudela piloa despedida,
eta hola, eta kriston giro nazion, eta super ondo pasa deu, ze gaina da taldea, duela 3 urteko talde bat, udelekutako bat, eta banikan harremana mantentzen jarraitze deu, eta hori banikan, raro ite zaigu, baina, bueno, hor gaude. Baino, horrek baita ekarri git, gauza bat nahi askotan gertatzen dela, kristona fonika bueltatzen nahi zeletxea. Baina, una pasada. Ta justo, atzo ja, hobeto jarrik nintzen, baina, vamos, gaur usten una 8 betorriko nintzala, eta gaina horrekon pentsatzen hori nintzen esan joe. Ni gaina 6 jartzen naizela fonika, igual nire irratiko lagunak truko haukate, ahotsa zaintzeko. Zeni da, udalekutatik bueltatu, afonika nago. Bueltatu aste Europa pasatikan, eta afonika nago. Eta nire itauk izatik dela, buiak aitzitetelako. Inago dagozu, trukiren bat. Ez bereziki, egia esan ez bereziki. Uste dut, nolabait ahotsaren kontzientzia galtzen dugula horrelakotan. Nik egin ditut, ez dakit, esatari bezala 8 orduko triatroiek, eta ahotsa ondo mantendu, eta lagunekin trago bat hartzen taberna batean 2 ordutan erdiafoniko atera. Eta entzungo bazenu, nire ahotsa batean eta bestean sortzen ari den volumena eta presentzia eta modulazioak eta erabat desberdinak dira, askoz gehiago egiten duzu speaker lanetan, hortxo, eta bestera ez, pixat hemen ziklismoa kontatzen dudanean bezala. Kontua da, hor badagola kontzientzia bat eta badagola kolokazio bat. Nik ez dut kantua zehazki ikasi, gero izan ditutela momentu batzuk, pixkat gauzatzuk ezagutzeko, baina naturalki ahotsa kolokatzeko joera hori izan dut. Orain ahotsa ez daukat bereziki kolokatuta, baina orain itzi egingo banu hemen ahotsa kolokatuago dago, nolabait gorago dago ez. Kontua da, parranda normalean ez daukagula kontzientzia hori. Nari gara hitz egiten eztarritik. Eta eztarrian nolabait gure sistema foniko horren alderik aulena. Eta horrek soluzio asko ez dauka. Bai. Jazta, horrekin bizin nahi. Bai. Gaina nahi pilo bat aldatzeitu humorea. Zeta etxe eritxi, eta bakizu zure guraso galderak ingoizkizuela, ze mundozke. Eta zaitezke ez dena egiten. Eta azo klasen berdin, itzen inbar nun, eta ez duna egiten, eta ez zine ditzen. Bueno, ez dauka soluzioa, nola baite, horrela erretxa saltzeko, foniatra baten eskutan zure ahotsa jarrita, ikasiko zenuke egoera normaletan ere ahotsa kolokatzen, eta zure lagunekin zaudenean, eta parrandan zaudenean ahotsa kolokatzen, eta ondo hitz egiten. Eta gero bada zerbait nik uste kulturala, guk bereziki, eta bereziki hegoaldean, Euskal Herriaren hegoaldean, ez daukagu ahotsa oso kolokatuta hitz egiteko inongo joerarik, iparraldean gehiago kolokatzen dute. Zuek entzuten baduzue Britaniar bat hizketan bere hitz egiteko modua ahotsa askoz kolokatuago eta askoz kantarioari da hitz egiteko moduan. You think beste modu batera ari dira eta horrek euren kantak eran ere eragina dauka. Nolabait guk kantatzen dugu hitz egiten dugunetik desente urruti. Eta hori beste inguru kultural batzutan ez da inbeste gertatzen. Esango nuke, Euskal Herriaren iparraldean bertan ere, hitz egiterak orduan ere ahotsa batzutan beste uki batzutan dagoela. Beraz, soluzioa uki badauka, ez daukana da nik hemen zuri emateko soluzio errex bat. Ura datea baita. Baita, ez tia, nik ez tia. Infusiok ez tiakin, baina bueno. Baina hori guztia da... Igual da autoen gainatzeko pixka baita, esan nahi zut. Eta hori guztia da, nolabait, gaitza sortu ostean horri soluzio ematea. Baina gaitza ez sortzea da helburua. Hoi da, hoi ja... Bueno, igual gutxi goitzen behar. Jazta. Bai, edo beto hitz egin, baina hori ez da inerrexa. Eneko, zein ez zure maite duta? Bale, nire maite duta pixkat bitxia izango da, abisatzen dut. Ze, amets baten ingurun da. Eneko, hilabete batzuk badarmatzazu gurekin, ohituta gaude ja, badakigu, gai berezi xamarrak ekartzeko joera izaten duzula, zula sei. Vale, hemen empatia dago ja da. Eskerrik asko. Bai, amets bat edukin un aurreko... Ez, astelen gaueko bai, astelen gaueko amets bada. Eta ez dakizte pasatzen zan, egia zan, baina ikusi nun pertsonaia bat, eta zan nun, ikaragarria. Ui. Eta pertsonaia hori da nire maite duta. Eta ui. Kontatuko dizuet, pertsona hori da Kapria izeneko animalia bat, dala, ardi bat, elbi baten egalegin eta kauboiez jantzita. Barkatu? Ez dakit, nire ametxeak hori sortu zuten. Barkatu? Bai, bale, galdera bat. Errepikatu amesedez. Zea faldu zenun? Ez dakit, arraia, ustez. Bai, ez dakit.
Eta ayahuasca zeukan? Ez. Pizkatarra da dena, Ja, egia da. Atzo Zer maitezu, animalia bea edo zeitezun? Ez, animalia bea. A ber, nire ametxake, olakok baldin badia egunero, ni kontentu, Karo, zuk daukazu, berezko, zagit, sormen lanak hor izkutatuta, ametxetan agertzen zaizkizunak? Bai, eta bueno, saiatu naiz, ikertzen, zerbait agertzen den interneten, eta ez dute zer bilatu. Bai, bilatu dut, izenak nola Capria izenazun, ez dakit ez da nola ditu. Pertsonaia horrek, begiratzen nahi du naiz, eta badao eleberri bat, neraben eleberri bat, izen horrekin. Baina nik ez dut irakurri, egia esan, baino, ulertu ezaket, agian hortikan etorri daitekela zenik liburu denda bat egin nuen lan, beraz, bueno. Agian horti dator. Zio, no? Izango da. Ez dakit, susmoak. Amets guapo da. Nik badut maite dute eza gaurko, ze azken aste honetan, maite dut izan ziteken, edo behintzat garrantzitsua izan ziteken, prozesu bat jarri da martxan Espainiar estatuan, erregularizazio nolabait bereziko, edo ezoiko erregularizazio sistema bat, pertsona etorkinentzat, eta hori ospatu da, ezkerraren borroka bat izan da, eta bertan alderdi politiko ezberdinek, tartean Euskal Alderdiek, EH Bilduk ere parte hartu dute, eta garrantzitsu izan da lorpen hori, baina lorpenak berak ere bazuen trampa bat, eta trampa horretan sahararrak zeuden, nolabait apatrida edo aberririk gabe izan ere, naziorik gabeko lurralde batean jaio direlako euretako askok, kanpalekuetan, regularizazio prozesu hortatik kanpo zen dituelako, eta salatu dute hainbat erakundeek, eta tartean Juventud Aktiba Saharauik ere, gurekin inoiz izan ditugu ere hemen bigarren kafean, hemen ez dagoela akats administratibo bat, dagoela berriz ere intentzio bat, nolabait Espainiar estatuak, eta Espainiar estatuan bereziki hor gaizki jokatu duen alderdi sozialistak, ze Sahara herriaren etorkizunari eta eskubidei begira alderdi popularra baino asko zankerragoa izan da alderdi sozialistaren jarrera eta traizio bat bestearen atzetik iritsi dira, ere gertatu dela eta Sahara asko uzten dituztela nolabait ez dakit dekretu honek biltzen duen aukera hoietatik kanpo eta salatu dute ez dela arazo tekniko bat, ez dela horrelako omisio administratibo bat, baizik eta benetan intentzio bat dagoela, eta horrelako larritasun politikoa duen zerbaiten aurrean erantzun ere egin behar dela. Aztertu beharko da, historiak inoiz azaldu beharko digu, zer gertatzen zaion alderdi sozialistari, Sahara herriari dagokionean, ze hainbeste min sortu du, eta orain ere, edozein neurri, nolabait, progresista eta ontzat eman genezaken neurri baten aurrean, eta neurri horri etekina eta mesedea topatuko diote hainbat eta hainbat etorkinek hori ere egia da, Sahara herria berriro ere nolabait lekuz kanpo geratzen da eta uzten dute, eta horrexegatik iruditzen zait, hau salatu egin bar dela eta hausetan nire maite duteza, ez dakit hau bideratzeko aukerarik egongo den oraindik, azken orduetan egindako salaketa bat izan da, baina tira, jarraituko dugu eta azalduko dizuegu eta igual euren baldarekapen hauek gauzatzen ari direnekin ere tarte hartu beharko dugu hemen, baztertzeko zergatik eta nola gertatzen ari dena. Goiuri, zure maite dut azin da? Esan behar dizuet, nire maite dut etorri zaidala, galdetu diozunean, noa hasi zu eta pentsatu dut, begira ze ondo gaur maite dut badauka dala, eta joan egin zait, seko aztu zait, orain zeintzen maite dut, baina gainera, amorro ematen dit, ze pentsatu dut, ze ondo gaur prestekarri dudala, eta
Aztu egin zaitzea, orduan, ez tegit oso ondo zer esan. Ara? Tontakeriaren bat esango Ez dizut. izango eskusa bat. Ez, benetan... Piskat, elegantziarekin aitzaki bat jarri dola, banuen... Zein den araza, gero, 11 eta 7 direnean, etorriko zaidola Etorriko zaiz. burura Goiuri, maite duta. txakurrak nire etxeko lanak janditu ren sortzaileetatik, Dator. nik maite duta nuen eta aztu egin zait. Ba ez, eta benetan amorro ematen didala, baina bueno, beste gauzaren bat aipatuko dizuet. A ber, maite duzu nik esango dizu, maite duzu goizan etorri eta txokolatezko napolitana bat jatea. Ba, adibidez, baina badakizu zer ez, bai, horrelako zerbait esatera nindan, deskubritu nituela eren egun, hemen inguruko supermerkatu batean saltzen dituzen txokolatezko palmera txikiak, eta arazo bat sortu zait, ze ez nituen ezagutzen, beraz, Orain gehiegi. bai, ez nituen faltan botatzen, eta orain ezagutu ditut, eta orain faltan botatzen ditut. Azenarioak behar ditugu, txokolate palmera baino gehiago. Eszenarioak asko gustatzen zaizkit. Bai? Asko. Ba, bereziki. Beste mutilari letxu ezla. Bai, egia da. Tomatez. Entzuleo gure txatera begirare jarri beharko dugu, Olaia Intziarteren ibili adi argi entzuten ari garen honetan, eta bara txatera begira, ben ikusten ari gara, gorkak, kontatu dizkigula inbat gauza, ondo zaudete, eta hieneko? Eneko ere ondo, bai. Ni beti ondo. Nire maite duta da atzo antzerkian betidanik gustatu zaidan ametsa bete nuela. Emakume jantzi eta makillatuz rubia jantzi non, rubiaz jantzi nintzen, esan egin eta ze derra, gora drag mundua bidaliko dizuet Goiuri. Ba, bidali gorka. Eneko, dantza birala indo. Dantza viral. Dantza viral bat egin duzu? Nik, ez. Ez zebit? TikToker bihurtu zara bat batean? Ni ez, ni. Hori, da ez dakigu. Ez dakigu. Ez okerrena, nik sare soziala azkat, baina edukiko ez banitu bezala dira. Ze, enaiz hartzenia... Ba, Enekok beti puntu misteriotsu bat. Bai. Bai, da pixka ez dakit, nola esan, lintxiano ez da. Hemen sekretu guztiak inigo bibidor entzun dugu lehenago. Nik ere mukiak ditut, bai, ala, beste parrandera bat bigarren kafean. Bai, egia esan jainkoak sortu eta guk elkartu. Eneko, jator, ze area, ze arraro. Ze, ametsa. Bai, arraro, ametsa. A ver, bai. Bueno, entzun ditut okerragok. Bai. Ba, Goiuri, pasta jaten ari omen da gorka. Begira, Ni pastek bihotzerra ematen diate gorka horregatik esaten diet entzulei, askotan pastak ekartzeko joera duzuela, baina Nahiago ditugu beste gauza batzuk. Kantabriako antxoita batzuk edo nahi duzuen nahi Patata tortilla. Patata tortilla goxo bat. Gorkak ekarri zuen azkenekoan patata tortilla eta ordea azpiko bat. Gorkak entzuten gaitu. Entzuleo kamarak eta 34 minutu, bagoaz aurrera, gaurko bigarren kafearekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Nola irudikatzen duzu zuen burua 1937ko apirilaren 26an. Edo besterik gabe, data hori entzutean zer datorkizue burura. Bueno, ez dira gutxi izango data hau aipatzean Gernikako bombardaketaz gogoratzen diren pertsonak. Aurten, 89 urte beteko dira gertakizun horretatik. Baina azken egunotan berriro mai gainean jarri den gaia ez da bombardaketa bera izan. Baizik eta haren simbolo handienetako bat, Picassoren Gernika. Obrak gaur egun eztabaida pizten jarraitzen du, leku aldaketaren galdera dela eta. Pasa den astean, Ernest Urtasun kultura ministroak berriro ezezkoa eman zion Picassoren margolana Euskal Herria ekartzeari. EAJaren eskaerari ezezko biribila eman zion eta segurtasun arrazoiak erabili zituen. Ondare baliotsu hori babestea da nire lana, esan zuen. Baina ez da lehen aldia eskaera hau planteatzen dena. Margolana Parisen sortu zen. 1937ko Espainiako Gerra Zibilaren harira. Gerraren eta faxismoaren aurkako nazioarteko salaketa gisa.
Parisen ostean, kuadroak Europan zehar bidaiatu zuen kausa errepublikarentzako dirua biltzeko. Oslo, Estokolmo, Londres eta Kopenhagen bezalako hirietan barrena aritu zen. Zabal, Aurelio Legarreta, Katalin Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre Amabi urte, Francisco Araluze. Bigarren mundu gerra hasi zenean eta naziek aurrera egin zutenean, Picassok lana New York Cityko Museum of Modern Arten zaintzapean uztea erabaki zuen. Baina baldintza oso argi bat ipini zuen honek. Kuadroa ez zen Espainiara itzuliko askatasun demokratikoa egon arte. Eta bertan egon zen 52 urtez. Bueno, orduan ere desente mugitu zen. Estatu Batuetako hiri nagusitan erakusketak eskaini ziren. Los Angeles, Chicago, Boston, San Francisco, New Orleans. 1953an Milaneraino eraman zuten. Urte berean Sao Paulora. 1955an Parisera. Eta Alemanian zehar Munich, Kolonia eta Hamburgoraino. 1956an Bruselasera. Amsterdam eta Estokolmo. Bisitatu zituen. Bidaia horien guztien ondoren, berriro ere New Yorkeko momara itzultzen zien. Bueno, aipatu bezala Margolana 52 urtez Estatu Batuetan egon zen. Zer itzaizu zuei Picassok berak baldintza hori jartzea? Kontua da, artistak oso lotuta egoten direla beraien lanei, ez pentsatzen dut nik ez dut inoiz horrela kuadro bat margotu, edo liburu bat idatzi, edo pelikula bat egin, orduan ez dakit atxikimendu hori beste edo zerekiko sentitzen dudan, edo zerekin parekatu daitekeen, baina nik uste dut hemen bazegoela batetik hori, zuk sortu duzun zerbait dela, eta hor ja badagola lotura bat sorkuntzarekin ez, eta bestetik kuadro horren testu inguru politikoa, eta zuk irudikatu nahi izan duzuna hor, agian ezagit margotu baduzu, ezagit nik margotu badut nire amonaren baserria kuadro batean, gero ez dut nahi kuadro hori salgai egotea Madrilgo enkantetxe batean, agian nahiko dut nire familian gera dadila, ez? Amonaren baserriaren kuadroa, ze kuadroa pintura izateaz gain, badelako zerbait esan nahi du, eta hor badaude implikazio emozionalak, ez? Eta Picassok Gernika margotu zuenean, Gernika badakigu zergatik egin zen, edo zer irudikatu nahi izan zuen artistak artelan horrekin, orduan, erabakitzea ez dadila artelan hau Espainiara hueltatu, Espainian egoera aldatzen den arte, uste dut artistaren pentsakera kritiko hori edo erakusten duela, ez? Bai, erabat, uste dut Gernikaren kasuan ezin dela norait obra eta testu inguru politikoa banandu, ez? Eta uste dut hori ere badagoela pixka bat eztabaidaren muinean oraintxe. Batzuk ari direla hori saiatzen. Hori da, bai. Izatez ukatzen ere, ez? Lehenguan ikusi nuen norbait esaten etzegoela Gernikari referentzia bakar bat kuadroan. Eta kuadroak Gernika izena du. Halaxe da. Baina pentsa, hau gertatzen ari da. Eta etzen Telecincuko tertuliano soil bat, oraintxe, ez daukat erabate buruan nori entzun niona, baina Espainiar giroko norbait ari zen hori esaten, ez? Bada okazio bat hor, eta bada nolabait testu inguru politiko, gure herriak jasan duen bombardaketa mingarri eta hiltzaileena, eta nolabait ukazio historiko bat ere badago horren atzean. Eztabaida sakonagoa da kuadroak non egon behar duen, baina kuadroaren testu inguru politiko hau, uste dut ukaezina dela, eta honek noak oraintxe azaltzen zuen sortzailearen beraren, Picassoren eskakizun honek are gehiago definitzen du, ez? Kuadroa oso komponente politikoko artelan badela. Niri gustatzen zait artistek hartzen dutenean beraien artelanarekiko zekitez, jabetza horretatik aratago erabaki desberdina da, badakit esatera noana desberdina dela, baina burura etorri zait orain Banksyren artelan bat subastatu zutenean, eta bapatean prezioa jarri, eta norbaitek ezagizen bat milioi eskaini, eta han non birrindu egin zuten, hori
duela urte batzuk gertatu zen, eta antza denez ez, artistak erabaki zuen, nek artelan hau saltzen denean birrindu egingo dut. Bueno, uste dut artista eta lanaren arteko harreman hori ez dela bukatzen azken puntua edo azken pintzela ematen diozunean, ez? Hor badagoela eta nik ulertzen dut jakin gabe bereziki negoziazio horietan beste zerbait zegoen, ez dakit Picassok New Yorkekin edo MoMArekin hor beste zerbait egon daiteken, zagian batzuetan gertatu daiteke, nik nahi dut hemen egotea, ze Guggenheimek ez dakit zemat milioi eskaini dizkit, eta orduan nik nahi dut nire artelana hemen egotea. Ez dakit oso ondo, ez dut inoiz ikertu, edo ez naiz jarri horren inguruan irakurtzen, zergatik estatu batuak eta ez beste lekuren bat, ze takit Picassok esan zezaken nik nahi dut kuadroa egon dadila Rio de Janeiron. Bueno, ez? Estatu batuak aukeratu zituen. Bueno, ez dakite hor bazegoen beste zerbait, baino tira, ulertzen dut horrelako eskakizun bat egotea, eta gero ulertzen dut baita ere eskakizun horiek ez betetzea, esan nahi dut. Norbaitek eskatzea nik hau nahi dut, eta gero, uste dut ohikoa izango dela horrelakoak ez betetzea, badakit nire inguruan dauzkadan lagun artistengatik batzutan eskatzen dutela, nire lanak, ez dakit, eskultura bat egin dut, eta nire lanak egon behar du erakusketa areto batean 22 gradutan. Eta gero, erakusketa aretoa ez dago 22 gradutara, edo ez dago 162ko ezetasun mailara, eta gero ez direla betetzen. Kasu honetan, urte luzez behintzat, bete zen Picassok eskatutakoa. Hori bai, ez dakit, orain berari galetu ezkero, ez? Galdetzeko aukera izango bagenu, bera Picasso bidaiatzen ikusitakoan zer pentsatzen zuen. Hori ere interesgarria iruditzen zait, da, egontzenean New Orleansen eta egontzenean San Paulon eta egontzenean Amsterdamen, hori artistarentzat zer da, arrotasuna edo beldurra. Hori, zakit. Samarra haukat, honintzala baita bidatzen, eta ikusi nula, klaro, baina ez dakik guztiz egian, ez dago, hainbat iturri ezberdin daude, baina ikusi nula, esatez dutela, beak, artistak esatez zula, nahi zula bere obra egotea, Las Meninas obra zeon tokin. Begira. Osa, berdin du nuntzen Las Meninas, baina beak nahi zuen, Velázquezen obra hortan egotea. Orduan, gaur egun, ikusiet, Las Meninas daula, Museo Nacional del Pradón daula Madriden, orduan, hoi baita ez da da, ez dakit orduan, nola artizan izun beak obra Madriden egotea, eta Madriden daun gaur egun, ja horren marko zuen, baina, ikusi nun hoi. Ez dakit guztiz egian, baina, Tira, kuadroa, 81 itzuli zen Espainiara, Franco hil eta demokrazia pixka bat egonkortzen edo hasi zen garai horietan, noa? Bai, hasiera batean, Caso del Buen Retiro jarri zuten, Samarra onaino heltzeko bidaia izela bat erretza izan. Sekulako segurtasun neurrik hartu behar izan zituzten, garraio bereziak, klima kontrolatua eta zaintza militarra. Beste hainbat gauzen artean. Artelana New Yorketik Espainiara ekartzeko negoziaziotan Álvaro Martínez Novillo, garai hartan Kultura Ministerioaren arte plastikoen zuzendari ordezenak parte hartu zuen. Gobernuak 81 batean Manhattanera bidaiatzeko agindu zion, erreskate bat edo egiteko artelanarena. Kasualitatez eta historio bitxia da, Martínez Novillok New Yorkera iritsi zenean Luis García Berlanga zinemagilarekin egin zuen topo hiri hartako jatetxe batean. Berlanga hain harrituta geratu omentzen Martínez Novillo New Yorken ikustean, txantxetan galdetu ziola ea Gernika lapurtzera joan ote zen. Pentsa ez, jakin gabe, zer egiten duzu hemen, lapurtzera zatoz, jajaja. Bueno, jajagatik gutxi zuen horixe zen bere egitekoa. Martínez Novillok gobernuaren agindu oso argiak zituen. Gernika operazioa isilpekotasun zorrotzenean egin behartzen. Zergatik? Hasteko Pablo Picassoren oinordekoak ez enteratzeko. Eta horrela, kuadroa Madrilera eramatea zapuztuko zuen inolako auzi judizialik ez pizteko. Beraz urte hartako iraiaren 8ko gauean, Gernika paretatik kendu zuten, eta hasi ziren pakete berezi batzuk prestatzen, Iberiaren hegaldi erregular baten kargatzeko. Etzen berez ez hegazki militar bat, ez merkantzia hegazkina, kontua da, bazela hegazkina guk erabiltzen ditugun horietakoak.
Esaten dute Museum of Modern Arteko arduradunek entrega ekitaldi solemne baino diskretu bat antolatu zutela Espainiako agintarientzako. Eta kuadroa bildu egin zutela, eta guztira 5 kaxa prestatu zituztela. Ze Gernika artelana edukitzeaz gain, zeuden 63 zirriborro Picassok erabili zituenak Gernika egin aurretik. Hori guztia mugitzeko konboi bat antolatu zuten. 2 kamioi eta New York Cityko polizia metropolitarreko 4 kotxe. Han abiatu ziren denak John Fitzgerald Kennedy International Airportera. Eta hau guztia antza denez gertatu zen Manhattanen argia juntzenean. Hain itzalialdi elektriko baten erdian, antxe kamioiak Manhattanetik gora. Esaten dute alare, Gernika zailtasun handirik gabe iritsi zela aeroportura, eta Boeing 747 Lope de Vega izeneko hegazkinean sartu zutela. Motorrak oraindik piztuta zeudela, Juan López Duran komandanteak bidaiaria iragarri zien Madrilera iritsi zirenean, Jaun Andreok, ongi etorri Madrilera, aitortu behar dizuet Picassoren Gernikarekin etorri zaretela. Esaten dute gazkinan zegoen jendea txaloka eta oiuka hasi zela. Uste dut, ni ere hasiko nintzela. Horrela, egaldi batean, eta batean esaten dizute, haizu, ez da 10 orduko bidaia edo gutxi gara beraz, New Yorketik Madrilera, jakintza zuela, bidaia honetan, zu kezkatuta zure maleta txikiaren gatik, jakin dezazula Picassoren Gernika hemen zegoela. Bueno, ondo atera zen, Madrilen aeroportuan bazegoen jendea zai, artelana jasotzeko, eta jakin mina sortu zelako, baina gauzatxo bat atera zen gaizki. Antza denez, iritsi zenean Gernika Madrilera, Berlangak aserre deitu zion Martínez Nobiliori. Manhattanen zeukan misio sekretuaren berri eman ez ziolako. Zinemagileak sentitzen zuen New Yorken filmatzeko ekipo bat alokatu ez izana eta Gernikaren bidaiak grabatu ez izana. Uste dut gerora gobernuak esan zuela, egia da, ze ederra, ez? Berlanga New Yorken egonda eta zinemagile Espainia ospetsua izan da, jakinaren gainean jarri izan bagenu, agian, bera, ez? Antxea agertuko zen, dena filmatzen, eta oso pelikuleroa dan kontu guzti hau geratuko litzake, zuzendari Espainia ospetsu baten zigilupean. Niri pena baten diteia esan. Baina egun hartatik pelikula bat osatzeko aukera galdu zuen egun hartatik museoan dago, noa? Reina Sofian dago kuadroa. Bai, hain zuzen, 1992tik aurkitzen da museoan, eta formatu handiko kontserbaziorako eta egitura egonkortasunerako propio diseinatutako areto baten jarri zuten. Teknikarien ustez, hori izan zen ziurrenik bere azken lekualdatze fisiko handia. Mugimendu bakoitzak tentsioa sortzi blokau. Bueno, estate haukau, Picasson Gernikak honek, gutako askok baino gehiago bidaiatu gula. Nien naiz egon ez Sao Paulo, ez Estocolmon. Ni pasaren udaran urrutien egon itzena lezon izan zen. Bueno. Galetu nahi nizuez, zer jozu bideia hartuako segurtasun neurrin gurun hau da, pentsatu momentu batez, artelan batek hartzeko zaintza militarra behar izan zutela, horrek zerak uste du? Ze puntutaino ikustezue beharrezkoa dela? Uste dut erabat, ikusita azken urteetan izandako gertakariak eta gainera saio honetan badakizue nahiko zale garela, goiurik bereziki askotan ekarri dizkigulako, artelanen lapurreten inguruko historiak eta ematen du bai dokumentalerako eta baita fikziorako, bai narratiba oso ederra iruditzen zaigu, uste dut noski behar duela hori gainera, berriro diot, kuadroak badu gainera garantzia politiko bat, uste dut nahiko joera errexalitzatekela, ez dakit nolabait hori erasotu nahi izatea, edota lapurtu nahi izatea, ez beraz, bai. Gero, nik ez dut arte kontserbazioan gehiagi ulertzen, akaso adituren bat laizter elkarrezketa genezake honen inguruan, eneko noa, hartu apunteak, baina, badirudi kuadroan mugitzeko kuadro hori bere egitura egurrezkotik askatu eta biribilu egin behar dela, enrollatu egin behar dela. Ez da irubider... Bai, ezin da ekarri... Hori da nik orain arte entzun dudana, egin dudan jarraipenean. Eta irubider 7 metroko kuadro bat eta zari gara, nik uste dut, badaudela, hori nolabait
kamioi batean sartzeko moduko kamioiak. Ja. Hiru bost, 6 bederatzi uste dela neurria, luzeran 6 bederatzi noski kamioi batean sartu daiteke, baina 3 bosteko alturako kamioiak ere kartolak badaudela esango nuke ez, beraz, zait iruditzen ainain neurria hondiko zerbait egongo da hori horrela mugitu nahi ez izateko, pentsatzen dut arrisku gehiago izango duela egurrezko egituran mugitzean, erori ezkero, mihisea gurutzatuko lukelako edo zer objetuk, ez, eta enroiatuta egonkorrago doa, baina hori enroiatzean, hori nolabait rulo bat osatzean, pintura bera nolabait mihisea estiratu ere egiten da, kanpoan geratzen diren geruzek, bai, kurbatura hori ondixagoa daukate, eta orduan pintura kuarteatzeko, zartatzeko aukerak ere badira, eta hori da nolabait, oraintxe dagoen argudio nagusietako bat, kontserbazio ikuspegitik arriskutsua izan ote daiteken, eta hor, adituen eskutan jartzea besterik ilitze guke geratuko. Egia da, lehen aipatu dutez, edo temperatura, ezetasuna, aldaketa txikienak ere eragina daukala artelanetan, eta bereziki pinturaren arabera ez, zer erabili dozun, edo oleoa den, edo akrilikoa den, edo beste teknikaren baten, zera, horrek denak daukala eragina, temperatura aldaketa batek eragina daukala. Museotan ikusiko zenuten beti flashik gabeko argazkiak eskatzen dituzte, flashak ere eragina daukalako. Nik galdetu diot, zar berritze lanetan gordailuan lana egiten duen nire lagun bati, eta erantzuna izan da ufa haze meloia. Esaten dit ezin dela doblatu, ez dela... Ez dela enroiatzen. Ez dela enroiatzen, edo... Orain arteko bere desplazamenduak horrelakoak izan omen dira. Ikuste hori izan dara. Arazoa. Gian esaten du, ez berari iruditzen zaio, ezin dela doblatu inendik inora. Eta idazten ari da, zer kontatzen digun, baina hori esaten ari ginen bezala, imaginatu, argazki baten flashak eragina balin badaukartelan batean, bere lekutik hartu mugitu, naiz eta eskularruekin eta enpresak daude, hau egiten dutenak. Enkofratu daiteke kuadroa, nola baitez eta ja, kuadroa kofre baten barruan, kutxa baten barruan, ez dait oleoarekin kontaktuan egon daiteken materialen bat egongo da, eta hori izatea, ez dakit, Ulertzen dut nolabait planteamendu teknikoa edo zailtasun tekniko kontserbazionala, baina uste dut askoz pixu gehiago duela beti irabakian interes ekonomikoak eta politikoak. Bai. Eta kuadro hori non egoteak sortzen du inpaktu ekonomiko bat museoarengan, zalantzari gabe, Guggenheim iritsiko balitz Gernika, 100.000 pertsonek Bilbo bizitatuko lukete Gernika ikusteagatik Guggenheimen, eta balio politiko bat dauka. Eta uste dut zentzuzkoa dela, kasu honetan Eusko Alderdi Jeltzale egiten arien eskakizun hori, Gernika inspiratu zuen gatazka, gertakari, sarraski, gordin eta gure historiaren parte den horrek, duelako toki bat eta toki hori da Gernika, eta Gernikatik gertu Bilboko Guggenheimen egoteak zentzua lukeela. Eta gure artean atzore eztabaida piztu zen, baina norbaitek esango luke, baina zergatik Gernikan ez. Bueno, uste dut azaldu dugula orain artez, ze zailtasun tekniko suposatzen dituen, eta ze zailtasun kontserbazional suposatzen dituen kuadro batek, esango nuke ez dela azpiegiturarik hori behar bezala mantentzeko, eta batez ere segurtasun neurriak behar bezalakoak izan daitezen horrelako kuadro bat museo baten logistikatik kanpo egoteko. Baina hau, iritzi personal bada. Esaten dit, aditu honek, mugitzekotan, mihisa bera baino handiagoa den kutxa moduko bat egin beharko litzakela, azidorik gabeko materialekin egindakoa, aldi berean, kanpoko ezetasunetik eta temperaturetik babestu beharko lukeena. Pentsatzen dut egiten dela ez, beste artelanak mugitzen direnean, zaurain Gernikarekin ari gara, baina artelanak etengabe mugitzen dira, batean Pradon dagoen bat Louvrera eramaten dute, edo
ez dakit, Muse d'Orsay dagoen bat, eramaten dute British Museumera, eta artelanak mugitzen dira, eta enpresa adituak daude honetan, baita Euskal Herrian ere, eta mugitu egiten dira. Nire bakizu zer ematen didan beldurra inigo, eta eneko eta noa. Esan duzu, Gernikan egon behar duela, eta Gernikatik gertuen Bilboko Guggenheim museoa dagoela. Badakizu zer egon gulitzaken gertuago? Urdaibaiko Guggenheim. Gernikatik. Ea orain, Gaiztoa zara gero, Gernika koadroa Madrildik Euskal Herrira ekarri eta hitzakia bezala erabili behar duten esateko Urdaibaien bai ala bai eraiki behar dela Guggenheima, ze orduan bai Gernikatik gertu egon gulitzakeela. Ez zorionez ez da Urdaibain Guggenheimik izango, eta zorionez Gernikar eta Urdaibaiko inguruan bizi diren orok ere pake hori lortu dute borroka luze baten ostean, baina kuadroak ze bide egiten duen historiak erakutsiko digu, baina momentuz, badirudi kuadroa Madrilen geratuko zaigula noa. Bai. Behin Gernika Espainian zeola eztabaida ezan amaitu, izan ere 80ko hamarkadatik hainbat aldiz eskatu izan da obra Euskal Herria ekartzea. Batez ere Gernikarekin duen lotura simbolikoagatik. Hain zuzen, kuadroa Madrilera iritsi bezain pronto sektore batzutatik eskatu zen Gernika lumora eramatea edo gutxienez Euskal Herrian erakustea. Arrazoi argia zen, kuadroak bertako bombardaketa irudikatzen du. 1997an Guggenheim irekitzean berriro piztu zen eztabaida. Proposatu zen Gernika han erakustea. Aldi baterako edo behin betiko. 2000 eta 2010etan Eusko Jaurlaritzak zein kultura eragileen konpainietatik iritsi ziren proposamenak. Helburua, Gernikan bertan erakusketa simboliko bat egitea, naiz eta denbora mugatuan izan. 2017an bombardaketaren 80. urte urren harira berriro eskatu zen kuadroa Gernikara eramatea eta eztabaida publiko handia piztu zen. Azken urtean ere, noizean behin agertzen da gaia, urte urren 2000 dira eta zen memoria historikoarekin lotutako eztabaidetan. Aurten, 2026. urtean, 80. urte urrenaren ondorioz berriz eskatu dute Gernika Guggenheim museora mugitzea. Erakundek eta hainbat eragilek defendatu izan dute margolanak bombardatutako herriarekin lotura zuzena duela eta horregatik han egoteak zentzu berezia izango lukela. Baina beti erantzun bera ematen dute. Museotako arduradunek. Arrisku tekniko handiegia dagoela. Orduan, oain galdera tinko zuen iritzia jakin nahiko nuke, eta da, simbolikoki, hau leheno pixkat galdetu izuet, nune hon barko zuen ustez obrak, ja, konklusio bezala, nune ustez zuen barko zula. Nik behar ez dakit, nahi Bilbon egotean nahi nuke. Nik aukera nahiagoko nuke Gernikan, baina Gernikan ezin baldin bada, Bilbo ere aukera ona ikusten dut. Nik ere, ilusia egingo lidakelako gertuago egotea. Alere, pixka bat kezkatuta nauka, eta hau edozein gaiekin esan daiteke, baina orain eztabaida guztia zentratzea horretan, eta beste gai batzuk agian memoria historikorako ere oso garrantzitsuak diren beste gai batzuk, zokoratuta uztea, eta indar guztiak Gernikaren leku aldatzean jartzea. Ze benetan memoria historikorako eta hor lana badago, eta erreparaziorako, eta bai Gernika eta bai inguruko eta euskal gizarteari gauza asko zor zaizkio, eta zor zaio kuadro bat baino gehiago. Hori dela eta oraingoz margolana Madrilen geratuko da. Alere eztabaidak erakusten du Gernika ez dela soilik artelan bat. Memoria, zauria eta identitate kolektiboaren parte ere. Eta gian hor dago benetako galdera. Non dago artelan baten etxea? Sortu zen lekuan, inspiratu zen tokian, ala munduak ezagutzen duen museoan. Galdera bairean geratuko da, eskerrik asko, noa Gaztaina Oiarbide egindako
erreportaje honengatik eta tira, jarraituko dugu gai honen inguruan ere behar den uneetan eta behar den moduetan hausnartzen datozen egunetan ere. Baina entzuleok azken ordukoaren bila egingo dugu salto Bilboko estudioetara, Itxaso Leon Kareaga lankidea antxe dugu eta Itxaso egunon. Egunon, bai, azken ordu honetan jakin berri dugu Nafarroako auzitegiak 180 urteko kartzela zigorra ezarri diola Zizurko bigarren hezkuntzako institutuko irakasleari. 42 emakume bainuetxeetan eta saltokietako probalekuetan grabatu zituenari. Hoietako 15 beteko ditu. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusian errekurritu daiteken epaian zehazten denez, horrekin batera kondenatuak 3.000 eta 15.000 euro arteko kalte ordaina eman beharko die 42 biktimei. Auzitegiak azaldu duenez, epaiketa baino lehen, martxoaren 24an eta 25ean errauztatuak 263.000 euro igorri zituen salatzaileentzako kalte ordain gisa, eta horregatik auzitegiak onartu egin du ebazpen judizialean kaltea konpontzeko aringarria. Zehaztu du bere biktimen artean auzokide bat zegoela eta ark kameraz ohartzean salaketa jarri zuela 2023ko urrian eta salaketa horren ondorioz sortu zela ondorengo ikerketa poliziala eta judiziala. Ondoren akusatuaren etxean sartu eta miatu zuten. Auzitegiak nabarmendu duenez, zigortutako gizona bere irakasle izaeraz baliatu zen eta adingabeen datu pertsonalak erabiliz, Instagram edo Snapchat bezalako posta eta sare sozialetako sarbide gakoak bereganatu zituen eta horrela ikasleen artxibo eta argazki pribatu guztietara sartzen zen. Horregatik guztiagatik kondenatua honako delitu hauen egiletzat jo da, intimitatearen aurkako 40 delitu, intimitatearen aurkako delitu jarraituak, haur pornografia edukitzearen delituak eta haur pornografia egitearen delituak. Era berean, auzitegiko lehen atalak 10 urteko desgaikuntza ezarri dio adingabeekin zerikusia duen edozein lanbide, ofizio edo jardueretarako. Eta honekin lotuta edo kontatu behar dugu ere, 21 urteko gazte bat atxilotu dutela Gasteizen. Arabako Foru Aldundiaren tutoretzapeko 17 urteko adingabe bati sexu erasoa egitea egotzita. Lakuako segurtasun saileko iturriek baieztatu dutenez, apirilaren 9an atxilotu zuten, egozten zaion erasoa gertatu eta 4 egunera ondoren epailaren esku utzi zuten gaztea. Bestalde, Foru Erakundeak Efe agentziari azaldu dionez, tutoretzapeko adingabeak salaketa jarri zuen ertzaintzaren aurrean hezitzaileetako bati gertatutakoa kontatu ondoren. Sexu erasoa biktimak mutilarekin sexu harremanak izateari uko egin zionean gertatu zela azaldu zuen. Hezitzaileetako bati gertatutakoa kontatu ondoren laguntzeko protokoloak aktibatu zituzten eta ustezko erasotzailearen aurkako salaketa formalizatu zuten. Arabako Foru Aldundiak irmo gaitzetsi du erasoa eta gertutasuna eta elkartasuna adierazi die gazteari, haren familiari eta hurbilekoei. Hauek azken ordu honetan jaso ditugunak eta bestalde informazio praktikoari dagokionez, esan dezakegu goiz honetan trafikoa oztopatzen ibili den istripu bat amaitutzat eman dutela dagoeneko. AP 8. Kilometroan gertatu denaz ari gara, Irunen eta Baionako noranzkoan. Amaitu dira bertan ziren autopilaketak, baina hori bai beste kontu baten berri eman behar dugu, Bizkaia 627 errepidea itxita dagoela norantzabietan Bilbo parean, 3 eta 2 kilometroen artean, alegia Ugazko Txorierri tunelean, kasu honetan bidelanak direlata. Eta desbideratzea seinaleztatu dute bertan. Adiberaz inguru horretan, besterik ez oraingoz, eta 12etan gehiago. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu, eguerdiko 12etan esan da bezala informazioaren ariari helduko diogu berriro, baina Gartxotun Sain Letonaren doinuetatik haratago podcastean murgilduko gara, Mikel Marquez dagoeneko gurean dugu, eta soinu frogetan ariko gara berarekin, elkarrezketa akustikoa prestatu bitartean. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atalberri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Os Aceitonas izeneko taldearen Anda Conmigo Ver os Aviois izango da. Zergatik? Bueno, hain zuzen ere oporretan Portugalen ibili naiz, bizikletan, denbora asko izan dut musika entzuteko eta bertako zenbait talde deskubritu nahi izan ditut. Horietako bat izan da gaur lehen gomendio gisa. Ekarri dizuedan Os Aceitonas hau eta kantu hau izugarri gustatzen zait, esango nuke beraien
pop rock romantiko xamar horren adibide garbia dela. Kasu honetan gainera bertsio biluzi bat ekarri dizuet, akustikoan interpretatzen dutena, eta oso emozio simple eta egunerokoak kontatzen dituzte kantu honetan. Asko gustatzen zait, etorren nirekin abioiak ikustera, ez dakit metafora horrek askatasuna edo zer simbolizatzen duen, baina ala sentitu nik. Ez nekien, talde berria da, deskubrimentu berria da niretzat, baina Portugalen oso talde ezaguna omen da, eta niretzako deskubrimentu handia izan da, berriz diot. Beraz, bizikletan behin baina gehiagotan entzun dudan anda conmigo ber os avioix ekarri nahi izan dizuet gaur. Hementxe duzue, Os Aceitonas taldearen kantu puskau. Anda comigo ver os aviões levantar voo, a rasgar as nuvens, rasgar o céu. Anda comigo ao porto de Leixões ver os navios a levantar ferro, rasgar o mar. Um dia eu ganho a lotaria ou faço uma magia e que eu morro aqui. Mulher, tu sabes o quanto eu te amo, o quanto eu gosto de ti. Nem que eu morra aqui se um dia eu não te levo à América. Nem que eu leve a América até ti. Anda comigo ver os automóveis, a avenida a rasgar nas curvas, a queimar pneus. Um dia vamos ver os foguetões levantar voo, a rasgar as nuvens, rasgar o céu. Um dia eu ganho totobola ou pego na pistola e que eu morro aqui. Mulher, tu sabes o quanto eu te amo, o quanto eu gosto de ti. E que eu morro aqui se um dia eu não te levo à lua, nem que eu roubo a lua só pra ti. Um dia eu vou jogar a bola ouvindo esta viola, nem que eu morra aqui. Mulher, tu sabes o quanto eu te amo, o quanto eu gosto de ti. E que eu morra aqui se um dia eu não te levo à América, nem que eu leve a América até ti. Hortxe entzun dugu Os Aceitonas taldearen andako bigo ber os avioix kantu puska. Urrengo gomendioa ezagutzen nuen, esango nuke gainera
programa honetan ere gomendatu izan dudala okerez banago, lehenago, baina hau ere artista portugaldar bat da, eta zorionez eta eskerra hundiz zuzenean ikusteko aukera izan dut pare bat aldiz, eta gainera bidaia honetan, bigarren goaldiz, Maro da bere izena, izugarri gustatzen zaidan emakumea da, artista izugarria, eta, geroztik, uste dut disko berri bat kaleratu duela, baina nik bere maixulana, edo nire iritzi apalean, bere maixulana den Hortela diskotik izen bereko, hau da, Hortela izeneko, kantua ekarri nahi izan dizuet. Hortelak menta esan nahi du, portugesez, eta behin baina gehiagotan entzun dut diskoa hasieratik bukaerara biziketaren gainean nengoela, eta izugarri gustatzen zait. Horregatik ekarri nahi izan dizuet, oso oinarri akustikoa du diskonek, eta beti bezala Maroren ahots deskriba ezina eta berezia ere anemenka aurkituko du entzuleak, hori da nire ustez disko honetan, gitarraren eta hotsaren fusio simple horren emaitza da diskonen altxorrik handiena, eta oso intimoa dela sentitzen du nik, minimalista eta organikoa, beroa, gertukoa, eta jende askori gomendatu dudan artista bat da Maro. Beraz, asko maite dudalako, eta bidaian ere bide lagun ederra izan delako, hemen duzue aste honetako bigarren gomendioa, Maroren Hortela kantua. Hoje eu te canto igual a ontem e amanhã. Dedica os cantos da tua boca de hortelã. Tem tanta coisa que eu guardo só pra você. E assim te canto a vida toda, amor de sobra. Tem flor que mesmo quando pisa não perde a cor. Igual você que quando ri traz onda de calor. Se tua voz me chega perto, meu olho dança. Preciso nem falar do resto, amor não cansa. Se noutra vida não for pra ser, me deixa logo morrer. Que a minha vida não sabe a vida se não viver com você. Se noutra vida não te encontrar, vou nem viver pra te procurar. Que a minha vida vivida é você. Hortxentzun dugu Maro artista puskaren Hortela kantua. Aste honetako hirugarren gomendion ere bizikleta gainean asko entzun dudan disko bat ekarri nahi izan dizuet. Gitarrika de la Fuente izeneko artista espainiarra dau, bere 2025ko Spanish Leather albuma hasieratik bukarara entzun dut ere 100 bat aldiz bidaian, eta gaur ekarri nahi izan dizuetan kantuak Tramuntana izena du, eta disko horretako azkena da.
diskorrek planteatzen duen askatasunerako bidai batean, halako bukaera edo helmuga bat. Hau ez nekien, baina interneten arakatu dut eta tramuntana Mediterraneoan edo hor inguruan ezaguna den haize hotz bat edo halako zerbait da, eta hitzak ez dakit noizbait entzuna nuen, baina ez nekien esan nahia, eta ezaguna omen da jendea erotzen duelako edo jendeari bere aldartea aldatzen diolako. Hemen Gitarrika de la Fuentek horren inguruko hausnarketa bat egiten du, eta nik uste dut gaur egun bizi dugun kaosaren edo modernitateak eta ekarri dugun kaos honetan norberak izaten duen transformazio geldi ezin horren inguruko hausnarketa bat planteatzen digula kantu honetan, eta asko gustatzen zait. Gainera hau ere ez nekien, baina arakatu dut, kantuak 1960 urteko Giano Paoliren Il cielo in una estanza kantua sampleatzen du, eta benetan soinu nostalgiko horri oso ondo heltzen zaio Gitarrika de la Fuenteren ahotsa, eta kantu hau izugarri gustatzen zait, disko osoa maixulan itzela iruditzen zait, eta kantu honek badu horrelako klasiko puntu bat, izugarri gustatzen zait, eta berriz diot, bizikletaren gainean nindoala askotan entzun dut. Portugaleko kosta zeharkatzen nenbilela. Beraz, aste honetako 3. gomendio gisa, hementxe duzue Gitarrika de la Fuenteren Tramuntana kantua. No intentes ocultar, es imposible esconder tu lado más animal. Talón de Aquiles, casi muero en el intento, te lo canto, te lo cuento. Me atrapó la madrugada, hechizado de tramuntana. Estoy rendido al acelerón, no es divertido. Desjugado la piel por una vida insólita, hoy me dejo llevar, me someto a la música. Esa noche corrí mejor de los caminos, ponía la 100, ahora ponen el freno. Encuéntrame procurando olvidar ese viento fatal. Me he transformado en otro chaval, me han vestido otra vez. Súper fuerte el corazón, es indomable. El timeline de tus caderas luce bajo las estrellas. Me atrapó la madrugada, hechizado de tramuntana. Estoy rendido al acelerón, no es divertido jugarte la piel por una vida insólita y dejarte llevar, someterte a la música. Y ahora pierdo el pudor y te mando un mensaje, vente a hacer el amor bajo el sol de levante. No quiero mirar, ya no queda ni un alma en el bar, no le pongas el freno a esta velocidad.
Convéncete. No le ponga barrera. Sucumbe al amor. Las corrientes. Hortzentzun dugu Gitarrika de la Fuenteren Tramuntana kantu puska. Aste honetako azken gomendioa kuriosoa izango da, izan ere Justin Bieberren kantu bat ekarri nahi izan dizuet. Zergatik, asteburu honetan Coachella festival famatua eta mundu mailan ezaguna dena ospatu da, eta besteak beste, Justin Bieberren aktuazioa izan da, gauzarik aipagarri enetariko bat. Askok ez duzue jakingo, baina lehengo urtean 2 disko kaleratu zituen, Swag eta Swag 2, edo B, eta, modu batean, esango nuke denbora luze batez industriatik aldenduta egon ostean, halako buelta moduko bat izan zela, ez? Gainera, Justin Bieber beti ikusi dugu oso ez dakit popetik gertu, eta nik uste dut jende askok ere badiola halako estigma eta aurreiritzi bat, garai batean izan zen ume edo pop izar hori ez ote den oraindik, baina askok ez duzue jakingo, akaso, baina lehengo urtean atera zituen 2 disko horietan, produkzio lanetan, produktore askoren laguntza izan zuen, eta benetan soinu esango nuke nahiko soinu ezberdineko diskoak kaleratu zituela. Beti ere bere ahots berezi eta fina aurkituko duen zuleak 2 diskoietan, baina egia esan ez dakit, ni behintzat harritu ninduen disko doble horren kaleratzeak, eta kantu asko atera zituen, baina hemenka halako pieza berezi eta altxor txiki batzuk badaudela iruditzen zait, eta horietako bat ekarri nahi izan dizuet asteburu honetako notiziari jarraiki. Hain zuzen ere, Speed Demon izenekoa. Ea gustatzen zaizuen, aste honetako azken gomendio hau, animoso xamarra da, eta, dantzatu nahi duenak, dantza dezala. Entzule, urrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean, ondo segi, eta aio. Don't really need a reason to star you, that's all you. Don't pretend I got a reason to call you, it's not true. I only got a couple people to talk to, and it's not you. Yeah. And I don't even got the patience to argue, so are you out of your mind? I got a lot of reasons to fight, I got a lot of reasons to drive over you, but I put my pride to the side. Never stop, had to take a turn and turn it into something that's new. Say you miss me, wasn't missing, is a cock in the you. Wait and see, cause it's something new and improved. Yeah, keep checking these chickens. Yeah, and I go speed racing for the record. Yeah, and I achieve greatness, getting better by the second. Yeah, and I go speed racing, we ain't finished just yet. Don't stress it, baby. I keep creeping. I speed demon. So keep dreaming, I can't see him. A speed demon. Yeah, they try to say I'm out of my mind, but now they're singing every line. Got a lot of mountains to climb, had to leave some baggage behind. And there's something that's stronger than me, that's paving me a new lane and giving me an energy. And there's something in the way she made me certain I'm enough every day. She put the loving on me. And all the people that be doubting on me, they give me witness my redemption. Now they up on my seat, got them tapping their feet. Had to put my heart on my sleeve. Yeah, keep checking,
checking these chickens. Yeah, and I go speed racing for the record. Yeah, and I achieve greatness, getting better by the second. Yeah, and I go speed racing, we ain't finished just yet. Don't stress, baby. Fast forward until we find it. The press stop and then we rewind it. In case you ever need a reminding that it keeps getting better. I want it by a million miles. You already know what the time is. Okay, yeah, it's forever, ever. I said never. Keep checking these chickens. Yeah, and I go speed racing for the record. Yeah, and I achieve greatness, getting better by the second. Yeah, and I go speed racing, we ain't finished just yet. Don't stress, baby. I keep creeping. I speed demon, so keep dreaming. I can't see him. I speed demon. I keep creeping. I speed demon. So keep dreaming. I can't see him. I speed demon. Entzuleo, goizeko 11:27 minutu diren honetan, Gartxotun zain Letonaren doinuetatik haratago bukatuta, bagoaz elkarrizketa akustikoari bide egitera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Sistemokrazia handiz darabil ginola, aurrerakoi moderno zabiltza beinola, oarkabeoa hartu zara euspainola. 21 urteko gazte oreretarra da Mikel Marquez, zeina musikan duela 4 urte hasi zen erdi brometan. Baina jendea berak egiten zuena serio hartzen hasi zenean izutu egin zen eta dirudienez gero eta serioagora joan da kontua, eta orain badirudi kantaria dela. Baina kantaria izateaz gain beste gauza asko da Mikel Marquez, maitalea, parranderoa, laguna, hitz batean esan da gaztea. Beste dozein gaztek daukan bizitza berdina daukana. Desberdintasun bakarra zera da Mikel Marquezek kantatu egiten duela. Ezin daiteke esan honek ez duela baldintzatzen, baina ahalik eta gutxien baldintza diezaion ahal egintzen da bera. Horixe erantzun zuen Mikel Marquezek 1983an eginen gazte egin gehigarrirako egindako elkarrizketan. Nor da Mikel Marquez galdetu ziotenean. Urte batzuk eta diskotxo batzuk tarteko gurera gonbidatu dugu egiak eta gezurrak kontatzera. Egunon, Mikel? Egunon. Bat egiten duzu garai hartan erantzun zenuenarekin? Bai, alaxe nintzen eta alaxe naiz, ez? Azken finean gu kantari gara, astearen edo egunaren zati itxo batzuetan, eta gero beste gauza asko ere bagara, dudari gabe. Baina bai, egia da bizitza hontan neri behintzat etorri zaidan aukera izan dela honen bueltan bizitzea, ez? Eta, gitarra eskuan, astean bizpairu aldiz bederen, hitzaldi badela, ez dakit zer dela, bestea dela, gitarren bueltan aritzea, eta nire giza harremanak eta nire munduan egoteko modua gitarraren bueltan izatea, gitarraren eta kantuaren bueltan. Aipatzen zenuen, saiatzen zinela, kantari izateak ahalik eta gutxien baldintzatzen, pentsatzen dut hori, orain, ibilbide luze bate egin ostean musikan, industrian eta kantagintzan, zailagoa dela, ez? Bai, seguruenik hor, begoita bi urtean euskan hor, ez? Seguruenik hor, seguruenik edo bintzatu hain diskusita, ikusten du gazte bat, pixka bat momentu hartan flipatu egongo zena, gertatzen ari zitzaionarekin, ez? Diskoak, atera, jendeak, eta pixka bat, arrakasta, eta bakizu, ez? Guzi horrek, bai inarrosten zaitu, ez? Derrepente, esate duzu ze gertatzen ari da hemen, ez?
Baina, bueno, hori denborarekin aparra bezala, ez, bere lekura joaten da, eta, bueno, orain nik ez dut gehiagi bereizten ere, ez, edo ez nahi saiatzen baldintzatu ez dezan, bueno, ez ditalako zerarik arazorik sortzen, esateak, kantaria naizela, kantatzen dudala, edo nire bizitzaren uneko portzentai haundienetako bat, kantari izatearen bueltan dena. Aipatzen zenuen, Maitale, Parrandero lagun, barkatu, orain aita ere gehitu zen izaioke horri, eta beste gauza asko, bizitza gauza asko ematen dituelako noski, baina kaso, kantari mantentzea ere izan da erronka bat, eta ez dakize puntutaraino, dagoeneko ibilbide luze bat osatu duzuen musikariok, egoten da horrez aldarrikapen moduko bat, ez? Hemen nago oraindik delako hori, ez? Sentitote duzun, askotan kantari izateko, borrokatu, eutxi, egin bar izan diozula, edota natural xamar, joan ote den eta onaino ekarri zaituen musikak. Bai, garaiak egon dira, zeinetan, ez dakit, belauntzi batean bezala, haizea alde duzun, ez, eta oso erraz heltzen zaren, heldu nahi duzun puntura, ez, hori, ez, haizea atzek aldetik, ez, popatik baldin bada, ez, erraz heltzen zara nahi duzun lekura, ez. Kontua da batzuetan, pues, haizea kontra dagoela, demagun, zure bizitzako ez dakiz zer unetan zaudelako, eta ez duzulako energia nahikorik, edo gizartea ez dagoelako une hortan zure irudia edo zuk proiektatzen duzun horri begira, ez? Bueno, daude momentuak zeinetan, belauntzietan bezala, ez? Berdin, ez? Hain behar duzun, bide luzeagoa, izaren kontra, alde batera, gero aldatu beste aldera, beharretal. Baina, pazientziakin heltzen zara heldu nahi zenuen puntu hortara. Batetik badaude aipatzen dituzun energia indar eta haize horiek, nolabait kanpotik zu nola ikusi, zu nola erreklamatu, zu nola eskatzen zaituzten horiek, beste indar batzuk ere badira, nolabait musikari baten bidea osatzerakoan eta dira sorkuntzaren indar horiek, ez? Disko bat kaleratu berri duzu, gezurrari gezurra hartu duzu, nolabait aitzakildan hori osatzeko, behar duzu gaur egun disko bat osatzerakoan ideia, kontzeptu garbi bat izan, noruntz jo hori bilatzeko, edo tautu estetiko bat izan da, hemendik nahi dut egin, hau nahi dut egin. Bai, ez beti, esan nahi dute, badira momentuak bizitzan, zeinetan dazkazun 12 kantu zure ustez, defendatzeko modukoak direnak eta zeinakin gustorateako zean jende aurrera, eta ez duzu kontzeptu konkretu baten bueltan egiten, ez? Baina kasu hontan bai, izan zen idea orokor bat, ez? Alde batetik hartzea 9 bersolari, 9 gezur, ez? Kasu hontan 9 gai. Hausnarketarako 9 gai, ez? Azken finean, ze horrek esan duzu, ez? Aitzekia dela gezurrarena, ez? Heldulekua, ez? Eta 9 bersolari, 9 berso sorta, eta 9 berso doinu berri. Orduan, kasu hontan bai izan da, autu estetiko bat, autu politiko bat, autu kultural bat orokorrean, ez? Zera bat, ez? Autu erabatekoa, ez? Eta horren bueltan, egin dut lana, ez? Gainera, doinu guziak edo metrika guziak desberdinak dira. Ez dago, ez dira errepikatzen, ez? Abanera badago, dezima dago, koplak daude, 10 txikiak daude, handiak daude, denetak dago, ez? Zera, ez? 9 desberdin, ez? Eta hoien bueltan, saiatu naiz, zetozen hitz hoien edo zetozen testu hoien alik eta justizia gehien egingo ziren doinuak sortzen, ez? Hori izan da joera eta jokaera. Testuen sorkuntzan Anela Baka, Laia Martin, Andoni Egaña, Beñat Gaztelumendi, Jon Maia, Jon Sarasua, Oiana Arana, Obei Barroso eta Xabier Amuriza aritu dira. Gaia, gezurra, zer horrek proposatu diezu, eurek ekarri dute, egon dira negoziazioak? Hiru aukerak izan dira, ez? Nik proposatu diet, orokorrean denei, baino batzuetan bai egon da negoziazio pixkatxo bat, ez? Normala den bezala, ez? Zuke gaia proposatzen duzunean, behar duzu idatziko duen horrek gustora idaztea eta beretik ematea eta eroso egotea, ez? Eta, baina gutxi, egia da baita ere, aurretik ondo hausnartuta neukala
hori zer eskatu, ez? Orduan, bueno, Jon Sarasuari euskararen inguruko gezurren bueltan, Andoni Egañari gure sorkuntzaren kezken asunto honekin, Anela Bakari, bueno, amatasuna, itatasuna, pixkat horren bueltan, Oian Aranari gaur egungo gazteon egoera eta pixkat proiektu bat aurrera eramateko zailtasunen eta abarren inguruan, ez, bueno, hor euskan pixka detektatuak, irakurtzen duzulako batek idatzetako artikulu bat, besteak esandakoa, besteak elkarrizketa batean proposatutakoa, eta orduan, bueno, hortiak, joan nintzen pixka bat, gezur hoiek identifikatzen eta bakoitzari eskatzen, bueno, gorpuztu zitzan, ez? Haze sortea daukazun neska izan oida titularra. Bueno, entzuten ari gara aita espektakularra, lehenago ere gure entzulek aste hauetan entzun duten kantua, baina letretan murgildu horretik nik pixkat diskoaren kolore musikal horri edo heldu nahi nioke, diskoak segituan ustut erakusten duela oso folk giroko diskoa dela, autu bat badagoela, eta badagoela autu bat soiltasunerako, bateriak eta perkusioak erabat baztertu, Arkaitz Binerrek zurekin urteak egin ditu, haren biolina eta mandolinak nahi gabean eramaten dute ja folk doinu horietara, Iker Lauro baritu da basu eta teklatuetan, eta hiru artean, gerora horre agertzen da pixkat harmonikaren presentzia hori, honek ere folk kolore hori indartzen du, hor bidea nahiko garbi ikusi duzu. Bai, hasieratik hautatu nuen bide hori, ez? Nik beti egiten ditut kantuak gaur egingo dudan bezala, gitarra soil batekin, Xabier Letek esaten zuen bezala, gitarra txar batekin, kantuak defendatu izateko modua, ez? Beti sortzen ditut gitarratik, eta beti egon daiteke gitarra soilarekin egiteko bersio aukera, ez? Baina gero horri kapak gehitzen joaten ez. Beraz, nik uste nere disko guztietan esango nuke, ez? Beti egiten dugula, nere gitarretan nire hotza, eta gero kapak gehitzen joan. Gero egin daiteke gitarra gia hoiek kendu eta berriz grabatu eta ez? Baina bai dago oso markatua nere gitarra, eta nere gitarrari gero gehitu egiten zaizkio gauzak. Ez da izaten entsegu lokalean elkartu, irurok eta hasieratik zerotik hasi eta lantzen joan, ez izaten da nerea eginda dago, eta bukatuta, esaten da bezala, ez? Monolitikoki, eta gero gehitzen joan gara gauzak, eta noski autua erabatekoa izan da, zeharkaitzekin, egin daitezke gitarra elektrikoak, ezakit, eta Ikerrekin, beste 1000 gauza, ez? Hor baino, autua izan da erabat soiltasunea. Nik esango nuke, iaia, hau egin daitekela unplugged total, osea, zeari gabe, mikrofon hori gabe. Joan gaitezke demagun Eliza batera, eta alkarrekin jotzen jarri, eta Ikerrek bajoa jo duen tokietan kontrabajua jo lezake, edo bajo akustikoa. Edo bajo akustiko bat, eta unplugged litzateke. Eta erabat, alaxe litzake, bai. Aizu, aipatu duzu, eta hor uste dut badagoela diskoaren kolorearen pista bat ere, ez nimen nago folk kolore hoiekin, batzutan folk amerikarrera ere pixkatera man gaitzakeena, zure gitarra jotzeko modua ere da bada gitarra abeslari folk batetik edo eragina duena, ez? Nolabait, horren gainetik sortzen asterakoan ere gitarra horrek karakter edo nortasun hortara ere badarama kaso konponketa edo produkzio, ez? Bai, nik beti konponketak hori, ez, nire gitarrako linea horiek, ez, pentsatzen ditut, ni bakarrik banengo bezala, ez? Orduan beti markatzen dut bajua, beti egiten dut hor harmonian, ez, nire jokoak, ez, eta hortik abiatzen ez, badakit, beste jende asko egiten du, ez, jodezake gitarra beste modu batera, eta nik ere, egin ezakeen, ez, pentsatuz beti bajista bat egongo dela, bajua zehatuko duna, beste, ez, baina, ni beti bai abiatzen ez hortik, ez, oso songwriter hori, edo nahi baldin baduzu, nueva trova kubana, edo nahi baldin baduzu, garai batean, ez doka
83koek egiten zuten bezala, ez? Hauek danak hasi ziren gitarra batekin bakarrik, ez? Naiz eta gero, bueno, Benito azkeneko urte mordoan ikusi dugun talde handiekin eta bar, baina Benito ere gitarra batekin eta aulkian jarrita zutik jotzen hasi zen, ez? Horixe zen estetika, ez? Nailon sokekin etorri zara gaur, normalean ere, bueno, bidelagun izan duzu nailona, ez? Gitarra klasikoaren edo kolore hori. Bai, hori hasieratik egin nuen autu bat da, eta pentsa, aukerak izan ditu dela, ez? 1000 gitarra izan ditut eskuartean, eta metalezko soketakoak, eta elektrikora ere gerturatu izan naiz, baina ez nire autu haula, behintzat gaur bezala natorrenean kantuak nik neronek kantatzera, bai nailonera jotzen dut bai. Ez da, donolako nailonezko gitarra hori, bere sortzaileari ere aitortza egin barko diogu, Mikel? Bai, Luberriagaren gitarra bada, Luberriagak, Zugarramurdin kokatua dagoen, gure luthier oso ona, eta oso maitea duguna, izugarrizko suertea dugu hemen, Euskal Herrian, Luberriaga gure tartean izateakin, ez? Aizu, lehenengo kantu bat eskatuko dizugu, eta lehen kantu hori zein den, eta kantu horren inguruan kontatu nahi diguztuna ere kontatzeko eskara ingo izut. Bai, lehena izango da azkena, diskoko azkena datorrena. Sormin, eta, aipatu duzue, ez, hor, gaztetako Mikel Marquezura, eta orain ikusten hau zue, ez, hile urdinduarekin, eta, hor, ez, bizitza aurrera doa, ez, eta Andoni Egainak hor egin duena, izan da, gaztetxo bat irudikatu du bere etxeko logelan, ez, garai batean egoten ziren arma tankerako lanpara oiei begira gauean lo hartu aurretik, eta irudikatzen kantaria izango zela, edo idazlea, edo bersolaria bere kasuan, ez? Eta artea eta sorkuntzara bideratuko zuela bere bizitza, ez? Eta, hor bere bizitza ikusten da, azkenean sortzaile baten historia kontatzen da kantuan, eta azken bersoan hortxe dago zaharren egoitzan, eta, pixkat egiten du errepasoa, ez? Ze gabezi eta ze min izan dituen sorkuntza garai hoietan, eta ze konklusio ateratzen duen, baina hori kantuan zehar entzuten joango zarete. Zoaz gure set akustikora. Gure elkarrezketa akustikoen setean, Mikel Marquez prest dugu, eta Sormin da eskeniko digun kanta. Nahi duzunean, Mikel. Gaztearoko logelan, lanpara bat zen sabaian, naiz lotarako garaian, itzalita errezelan, armazar bat zelan, luzaro itxasten zena, bere oiuen ozena, maite duzun hori maitez, eutxita arriska zaitez, zorroztu sortzailesena. Aserako jolas modu, uraia da etzen jolas, zure buruari solas, egina zain beste ordu, naizenak alizango du, firin farango horbela, utzi zenuen logela, ohartzeke sormenean, betiko amaraunean, harrapatuta zeundela. Bizitza ez da beti jai, esan zuen amuritzak, eta poetaren hitzak, etzen ituzke aztu nahi, sormenetikan bizi nahi,
baina non hautsien borra, nola birrindu zokorra, zuri pantalla papera, askotan doaz batera. Sormina eta mintxorra, lagun batek esan zidan, gizartean adierazle, institutu irakasle, onbatzeko salanigan, bizitzeko horren jiran, utzi beste Airerik gabe geratzen ari zego, Mikel? Bete naiz bai. Hartu Bai. arnasa eta bertso hortatik nahi duzu. Heldu. Nere bizitza ikusten ari nintzen. Kantuan, eza? Lagun batek esan zidan, gizartean adierazle, institutu irakasle, onbatzeku salanigan, bizitzeko horren jiran, bizi beste on modura, aztu sormena kultura, ea ulertzen didazun, lotura da askatasun, taskatasuna lotura. Zuek bai ederki bizi, entzuten dugu askotan, zure bizi bide hontan, dena balitzan gutizi, txalots foko karizi, dirutza eta mirespen, eta ez dute sinesten, gure lana, gure kezka, bizibide oro ez da, ogi bidera iristen. Gainera euskara bada, gure sormenaren ardatz, gaua bilakatzen dalatz, ta gaztetako lanpara, zure gana datorrara, sumatzean babes faltan, hasiko zaizu kalakan, jada ez da armi arma, zure beldurrek aiama, bihurtu dute alakran. Zaharren egoitzan zaude, lanpara dena da flexo, baina baditu bi beso, karrapazaitzan alare, sortu eten gabe, idatzi eta abestu, ilustratu naizan zeztu, bakoitzako ebat dauka, zu kamarauna amaka. Zeuk eragin zeuk amestu. Ederrentzuleok Mikel Marquezek eskini digun sor minau eta kantu mina edo arnas mina ere berean izan duen interpretazio hau zuzenean ari gara eta zuzenekoek hau ere badakarte berare eurekin, baina uste dute gauza ederra dela nolabait gure referente izan direnak ere momentu batzutan hor utxean eta arnas beharrean ikusteago Juri. Bai, ezingo dugu esan, ez nintzela benetan ari. Zalantzarik. Leibakik ez bigarren kafean. Antzesten edo impostatzen. Ez, bueno, hitzetan sartu naiz, eta, bueno, ez, nire burua hor ikusi dut, eta bete naiz. Niretzat oso derra izan da, momentu hori. Gainera, begira ari nintzen da ikusten zintudan poliki mikrotik pixat urruntzen, arnas hartze horretan, eta horrelako batean, dut oso polita izan dela. Bete naiz.
ikusi dugu atrila hor daukazula, nik diskoa entzutera guan pentsatu nuen, Mikelek atrila eraman beharko du, diskoa defenditzu nahi baldin badu. Kantu honek berak, Andoni Gainak sortu duen letra honekin, kantu bat egin duzue. Baina norbaitek disko bat egin lezake kantu honen letrekin. Bai, klaro, ze hainbeste irudi ikusten dira, ez, gaztetxoa, ez, bere gelan, gero, ez, burrukan, ez, gero ezinean, ez, eta, gero azkenean, bere oean, zarren egoitzan, ez, eta, nik uste oso kantu politia berso sorta bikaina eta ederra egin du Andonik, eta, ni saiatu naiz, bere angulak alik eta ondoen sukaldatzen. Aizu, letretan murgilduko gara uste dut orain, bai sarraskiari leku egiteko una iritsi zaigula. Sarraskia. Ipatu dugu ez, ahots edo buru edo esku asko daudela letra hauetan eta adibide batzuk jarri ditugu ez, Anela Bakak idatzi duela amatasunaz, Oian Aranak gaztetasunaz, Bainat Gaztelumendik Donostiaz, eta turismoaz, eta zekit, pixka bat esan ditugun adibidoiek, Jon Sarrasoak euskaraz, bakoitzak oso bere lekutik idatzi duela esan daiteke, baina zein kantu sentitzen duzu zureena, hori lehenengo galdera eta bigarrena, eta zein zurea baino gehiago, idatzi duenaren ahotsa dela? Nireak esango nuke denak sentitzen ditu dela, ez? Ze bestela ezingo nituzke defendatu, ez? Nireena, hain zuzen ere, hautatu dudan hau igual, ez? Askotan, ez? Sormin horrek adierazten duelako, ez? Askotan proiektatzen edo kanpotik ikusten den gure sortzaile mundu perfecto feliz ontatik, ez, aratago dauden min horiek azaltzen direlako, ez, eta oso ondo laburtzen duelako, baina beste guztiak ere esango nuke, nire sentitzen ditu dela, ez. Zein den agian, ez den hain gurea, agian Xabier Amurizaren sorta, ez, hitz egiten du konkretuki bersolaritzaren barruko gezurrez, ez, eta, ni bersolaria ez naizen ez, bai kantatzen dut hori, kantari naizen aldetik, baina, bersolaritzaren barruko gezurroiek azaleratzeko edo, horren inguruan egiteko hausnarketa, baina, ni bersolaria ez naizen ez, kantatzen dut, baina paretik ez. Aipatu dugu, gezurra dela, agian dena lotzen duen aria, gezurrari zorri izan du diskoak, marrazkian eta diseinuan ere agertzen zara Pinotxo bezala, sudurra luzatuta, adibide anitz topa ditzakego ez, egia sustu diren gezurrak gorpuzten, esaten du Odeik idatzitako letrak, gaude egiaren alde eta gezurraren bende Xabera Amurizak, egia bat aurkitzeko bilatzea aski datu gezurrak gure egiak ez ditzala aspiratu, Alaia Martinek, gezurra kulunkari egien altzoan Jon Sarasoak, gezurra behin eta berriz agertzen denez, nik jakin nahi nuke Mikel Marquezek ze harreman duen gezurrarekin eta ze harreman izan duen bere bizitzan zehar gezurra kontzeptuarekin. Ez nuke esango ni oso gezurtia izan naizenik, noiz edo noiz gezurren bat esango genuen eta baina nahiko, ingurukoei galdetu beharko zenietekete, baina nik esango nuke nahiko transparentea naizela. Berehala ikusten da, nik gezurra esateo maldin badut. Sudurra bera luzatu egiten dela, ez da? Bueno, esan behar nuen 30 segundu baino erago, ez. Unean bertan ja kolore aldatzen zait, edo norke kontu emateko moduko gezurra dian nireak, ez naiz bat ere gezurtia. Zero. Gezurrekin jarraituz nik prestatu dut horrelako ronda, azkarra ronda, relampago horrelako bat, nik diskoko esaldi batzuk hartu ditut, eta nahi nuke bazuk esatea egia do gezurra diren. Vale. Lehenengoa, bizitza zer daba ez bada opor batzuk eta bi kantu. Egia. Jaiotza zara guztiok gara euskaldun berriak. Baita ere, egia, bai. Batzuk esfortzu gehiagorekin, besteak esfortzurik gabe, ez? Euskara bada gure sormenaren ardatz, gaua bilakatzen dalatz. Bai, egia, zoritxarreko egia, ez? Zoritxarreko egia. Iraganaz ez da heldu ezer honik, ezer txarrik, izan zenaren osteko isiltasuna bakarrik. Bueno,
hor baditut nire zalantzatxuek, ez? Isiltasuna bakarrik, bueno, nire kasuan ez, baino kasu askotan bai, ez? Bai, egia da berez, baino, bueno, ez dut nire bizitzan agian hori ikusi edo sentitu behar izan. Eta azkena, badakizu New Yorken Empire non dagoen, badakizu rabe bat non egin Londonen, baina ez dakizu Barkoxe Euskal Herria den. Bueno, nik Jean Bordaxar kantaria laguna handia dut, Barkoxtarra, eta Barkoxen izan naiz, bai bere etxean, eta bai kantuan ere, eta guk badakigu Barkoxen nun dagoen. Baina egia da, diskoa batera duanetik, esango dizuet, ez da gezurra, esaten baldin dizuet, 200 erdi lagunetik gora izan dituela komentario hori egin didatenak. Barkoxe, eta begiratu dutenak Google Mapsen, eta zera, eta Barkoxe, baina Barkoxe nun dago, eta ez dute, jendeak agian entzun du etxaun Barkoxe, baina ez du kokatzen. Esaten du hori zer dago, Benafarroan, iparraldean bai, baina zuberoan non dago, ez dakigu non dagoen Barkoxe. Sarraskia gaindituta nota onarekin gainera. Aizue, kontatuko dizuegu, entzuleren bate galdetu digulako, ostirale honetan hilak 18, ostirala ez larun bat izango da? Larun bat, abarkatu. Larun bata hilak 18 Berrizko Kulturetxean izango da Mikel Marquez, arratsaldeko 7etan, datorren astean Donostian Lugaritz Imanol Larzabal aretoan, Eskoriatzan ere datorren asteburuan, maiatzaren 23an Getxon Musike Barrin, eta maiatzaren 31an Errenterian Eniesen aretoan, etxean. Etxe. Baina, informazio guztia ere bere sare sozialetan topa dezakezue, galdetu, bilatu eta joan kontzertutara, bakarka taldean zinformatutan ariko zara, Mikel? Arituko naiz hirukotean, kasu hontan. Arkaitz eta Ikerrekin. Arkaitz eta Ikerrekin. Eta aipatu behar dut, hasierako emanaldi hauek bereziak izango direla, emanaldi bakoitzean, diskoan parte hartu duen bersolari bat gonbidatu dut. Alegia, bueno, egin genuen aurreneko bat, premier bat egin genuen Orion, eta Jon Sarazu etorri zen, erdi oriotarra delako bera, berri zen, bueno, esango dizuet, Xabier Ramuriza izango dugu gurekin, Donostiako saioan, alegia, larun bat ontan izango da Xabier Ramuriza gurekin, Berrizko Kulturetxean, datorren asteko ostiralean, 24ean, Beñat Gaztelumendi izango da gurekin zean, Antiguako Kulturetxean, Imanol Larzabal Kulturetxean, zean Lugaritzen. 26ean Oiana Arana izango da gurekin Eskoriatzako Kulturetxean, eta gero getxora Alaia Martin dator. Ados. Eta, bueno, gero Errenteriakoa oraindik hortxe lotzen ari gara nor dagoen Liberret da bar. Iritsiko da zehaztasun denekin eta sorpresak ere izango dira kontzerturietan, baina guk agurtu aurretik, mila esker Mikel eta bigarren kantu bat eskatu bat dizugu, labur-laburrean kantuaren xehetasunen bat emaiguzu. Bai, Jon Maiaren hitzekin egindako Munduko Hiritarra kantua, hautatu dut bigarren kantu bezala edo, askotan, esaten zaigu, gugaia dela munduko hiritarra izatea, eta, gure zer ari garen, gure hizkuntzatxo hauekin, eta hori guzia aztu behar genukela, pixkat horren bueltan alako hausnarketa oso eder bat egiten du Jon Maiak, beti bezala, Jon Maiak zesango dugu, hainbestetan asmatu du, hainbeste estilo desberdinetan eta hainbeste talde desberdinekin eta oraingoan ere nik uste asmatu duela. Bagoaz, kantuaren bila. Erki. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan prest daukagu Mikel Marquez, azken gitarraren afinazio hori baieztatzen, eta hemendik aurrera nahi duzunean, Mikel. Agian ez dakula, falta du glamurra, zarkitutzat hartu, zaitzaten beldurra,
ikuspegi motzeko ondarra apurra, kontraesan handi bat edo iruzurra, ikuspegi motzeko ondarra apurra, ote da maitatzea norberaren lurra. Munduko hiritarra izatea omen, munduko ulerkera gorenetan goren. Badakizu New Yorken Empire non dagoen, badakizu rabe bat non egin Londonen, badakizu New Yorken Empire non dagoen, ta ez dakizu Barkoxe Euskal Herria den. Hizkuntza ta kolore, musika sukalde, zuaitz animalia, taberna sortalde, begiratzeko modu edo giza talde, denak desberdin baina lur berean gaude, mundua maite dugu lurraldez lurralde, horrexegatik gaude gurearen alde. Entzuleok honekin bagoaz, bihar goizeko 10:05 izango gara bueltan. Mikel Marquez, mila esker, eta nahi duzun arte. Zuei. Bagoaz, agur! Keep calm and bigarren kafea.